Ibarrako udalak dirulaguntzen ordenantzan erregulazio berria onartu du, eta gai honen inguruan eztabaida hasi da udala eta herriko alur dantza taldearen artean. Ibarrako udalak lehen idatzi bat plazaratu zuen uztailaren 13an, laguntzen banaketarako aldaketa horiek eztabaida sortarazi zutela esanez. Udalak honen aurrean, dirulaguntzen inguruan beste kolektibo batzuen artean, alur dantza taldeari diru hori non dagoen galdetzeko gonbita egin zuen. Adierazpen hauen harira, Elin Oseiasek alur dantza taldeko lehendakariak taldearen izenean idatzi bat plazaratu zuen uztailaren 22an. Bertan adierazten zuten, 2009-2010 ikasturteko dirulaguntzak ez dituztela jaso oraindik. Urtero bezala, urteko ekintzen memoria aurkezturik dutela, eta beraz, orain arte indarrean egon den legedia bete dutela esanez. Horretaz gain, laguntzen inguruko ordenantza berriak dekretoz onartuak izan direla aipatzen du, inplikaturik agertzen diren inongo talderekin hitz egin gabe harturiko erabakia izan delarik. Eta gaineratzen dute, dirulaguntza berriak eskatzeko formularioan ordenantza berriaren ezagutza azpimarratzen zuen puntu bat zegoela. Ondorioz, eta euren alegazioekin koherentzia gordetzeko, puntu hori betegabe aurkeztu behar izan zutelarik eskaera. Alur dantza taldeak igorritako idatzi honi erantzuna eman dio era berean Ibarrako udalak. Udalaren arabera, ordenantza hauek ohiko bilkuran onartuak izan ziren, eta ez dekretu bidez. Gaineratzen dute ere, udalak dantza taldeari 2009an 16.177 euro eman zizkiola, edo dantzari egunean 1.000 eurorekin lagundu zutela. Zehazten du ere, alur taldeak erabiltzen duen lokalagatik 1.913 euro ordaintzen dituztela gastuak barne. Bestalde ere, Elin Oseiasi diru sarrerak eta gastuak behar bezala aurkezteko eskaera egiten dio udalak. Eta amaitzeko, herritarren batek datu ofizialen egiazkotasuna ikusi nahi izango balu, udaletik pasatzeko gonbita egiten diete.